Kaixo, ni Aina Saizar naiz eta mugikortasun teknikaria naiz Mubil Fundazioan. Mubil mugikortasun adimendun eta jasangarriaren jaba da. Bertan, ikuspuntu elektrikotikan, ibilgailu elektrikoen elementurik kritikoenak entxeatzeko, hau da, bateriak, powertrain elektrikoa eta hidrogenozko erregai pilak entxeatzeko, laborategien ekipamenduarekin egiten dut lan. Hontan laniteko, energia berriztagarrien ingenieritza gradua ikasi nuen, eta energia eta elektronika potentziako masterra. Izan ere txikitatikan erakarri izan da mundu honek. Honetaz gain, kirola ere asko gustatzen zait, arraunean ibili izan nahi zain bat urtez, eta txakurrekin mendin kilometroak itiare asko gustatzen zait.